Nafarroako iparraldeko bailara menditsuak, Oian Ezeak, Errekak, erdialdeko Eliza Romanikoak, Doneiako ebidea, hegoaldeko Baratzak edo eta Basamortua, Nafarroako paisai kulturalak anitzak eta aberatsak dira. Saio hontan, oinezko ibilbide ezberdinak eginen ditugu Nafarroako paisaia eta kultura ezagutzeko. Gaur, Irantzuko monastegian gaude, hemen daukat gibelean, Irantzuko monastegia. Lizarratik oso hurbil gaude, eta hemengo ingurua ezagutzeko ibilbide ezberdinak daude. Guk gaur Irantzuko Erreka ezagutuko dugu, monastegia olako baiara etxi batean, zoko batean sartuta dago, eta ikusten aldugunez, alde batetik hemen lotzen da bai monastegia, artea, arkitektura, erlijioa, baita ere hemen inguruan ikusten ditugun landak, eta noski hemen inguruan ditugun mendiak. Irantzuko monastegia 12. mendean sortu zen, eta gero berriz, bai 15, 16. mendeetan, eraikinak egin ziren hemen inguruan, baita kontutan izan behar dugu monastegia ez da bakarrik eliza eta monjeak bizi diren lekuak, baizik eta baita ere monastegiak ziren inguruan ziren lurrak, ez ingurukoak bakarrik, baizik eta baita bazituzten lur eremuak, landa eremuak Nafar guztian. Azken finean, monastiko abadeak, jauntxo bat bezala zen, hau da, monastegia azken finean jaunerri bat zen, ez bakarrik inguruko lurren jabeak, baizik eta baita bertan bizi ziren biztanleenak ere, abadeak baita hemengo biztanleak epaitzen zituen, eta azken finean, naiz eta monastegi hau sortu zutenak zisterzientziak izan, beraiek zaukaten leloa, ora labora, otoitzekin baina baita lan egin, azkenian hemengo landak lantzen zituztenak ez ziren monjeak, baizik eta bertako biztanleak, eta horregatik baita errenta bat ordaintzen zuten, eta bazituzten baita ere beren bete beharrak monastegiarekin. Oh
monastegia, erran bezala, 12. mendean sortu zen, gero ja urrengo mendeetan gero eta aberatsagoa zen, baina kontutan izan behar dugu 16. mendean, konkistaren garaian, printzipioz ere izan zituzenen beren gatazkak monastegian bertan, 16-17. mendeetan berriro ere zaharberritu zuten, eta gero ja batez ere 19. mendean gatazka ezberdinak sufritu zituen monastegiak. Alde batetik, karlistadetan, jakinta Lizarra ondoan gaudela, eta Lizarrako eremua edo Lizarraldea erabat karlista zen, eta gero batez ere Mendizabal ministroak bere desamortizazioarekin hemengo monjeak bota zituen, eta monastegia garai hortan ja iaia erabat suntsituta gelditu zen. Ikus dezakegu, argazki batean, irudi batean, nola monastegi gaixoa zegoen erabat iaia suntsituta. Ja 20. mendean, 1952an, Nafarroako diputazioak hasi zen berriz monastegia berritzen. Oraintxe bertan monastegiren klaustroan gaude. Klaustroa da monastegiko bihotza. Hau da, alde batetik da leku etxi bat, baina erdian daukana olako lorategia, baita iturriak, iturriak urak ematen duen soinua eta bar, sortzen dute olako leku beresia, non eta elkartzen ziren hemen monjeak otoitz egiteko eta baita ikasteko eta bar. Gero baitare klaustroan zehar inguruan daukagu albo batean eliza, bertze batean daukagu baita refektorioa edo jangela, eta baita ere monjeen logelak. Klaustro erdian daukagu iturri bat, baina baita ere alboan daukagu olako leku berezi bat, baita beste iturri batekin. Iturri hau garbilekoa zen. Hau da, hemen monjeak garbitzen zituzten beren gorputzak. Monastegiko elizan gaude. Eliza hau 12-13. mendeetan eraiki zen, eta kontutan izan behar dugu, hau gaur egun daukagula dena horrela nahiko sinplea, harria agerien eta, baina asmentan hau Erdi Aroan batez ere harria kisuarekin estaltzen zen eta kolore biziekin margotzen zen. Gorria, urdina, horia. Baita ere, zisterzienseak fama zaukaten olako potere ostentazio bat egiten zutela eta bazaukaten dena irudiekin, urrezko
gauzekin, hau da, adibidez, bai kandelabroak eta olako gauzak, gurutzeak, hainbat irudi. Orduan, gaur egun ikusten duguna, olako eliz erraldoia ederra baino xumea, kontutan izan behar dugu, hau berriz, hau dena nahiko eliz koloretsua eta bazituela adorno pila bat. Erran bezala, klaustroa monastegiaren bihotza da, eta klaustroaren alboetan eliza, jangelak, sukaldeak, monjen logelak aurkitzen ditugu, eta baita gela berezi hau. Gela hau, sala kapitular, sala ederra, hemen biltzen ziren monjeak, eta egunean zehar monjeak isilpean egoten zirenez, hemen zen iaia leku bakarra non eta monjeak hitz egiten alzuten. Baita ere, daukagu aukera, monastegi honetan, erdiaroko sukalde bat ikusteko. Sukaldea, berez, da lurreko sua bat, gela bat, berez gela da tximini handi bat, eta lurreko suaren inguruan baditugu hainbat kontu, hainbat tresnak, bazkariak, baita jakiak prestatzeko, gasnak, eta baita garai hortan jaten ziren gauzak. Hemen daukagu monastegiaren plano bat, eta lehenago aipatu duan bezala, klaustroa, hau daukagu monastegiaren bihotza, eta alboetan baditugu eliza, baita ikusi dugun sala berezi hori, sala kapitular, hemen daukagu baita iturri bat, garbilekua, jangela, sukaldea, eta hemen inguruetan baita monjeen logelak. Gero, monastegiaren inguruan, baziren, oraindik ere badaude, baratzak, landak, baita frontoi bat hementxe.
Hemen daukagu, orain egin behar dugun ibilbidea, 8 kilometro terdi ditu, eta guk hementxe gaude monastegian. Hemen ikusten dugunez, monastegia dago olako baiara etxi edo zoko batean, eta gainera monastegia dago baita nahiko leku berezi batean, klima aldetik eta landa eremuaren aldetik baita. Alde batetik, hemen daukagu klima atlantiarra, hau da, hemen gainera, hemen ondoan daukagu baita adibidez, bai Urbasa, Handiako pagadiak, hau da, klima atlantikoa, eta hegoaldean, daukagu beste klima bat, daukagu klima mediterraneoa, hau da, zekaleak, mahastiak eta olibondoak. Hementxe adibidez, ikusten dugu alde batetik inguruan ditugun mendiak, harriak, kare harriak, harri grisa, Irantzuko errekaren edo kainoiaren sarreran gaude. Gaineko aldean ikusten dugu bagoak, bagadiak, Atlantiar kliman aurkitzen dugun landarea, eta hemen azpikaldean berriz aurkitzen ditugun landareak, klima mediterraneoan landareak dira. Eta Irantzuko kainoia ezagutu ondoren, bagoaz orain patxarana egiten duten lantegi batera. Horrentxe, Abartzuza herrian gaude,
Eta hemen daukagu azantza, lantegia edo patxaran artisaua egiten den lekuan gaude, ezta? Bai, horixe bai. Zuek zate azantza. Bai. Eta orduan, patxarana, noski, badakigu, zenolako garrantzia daukan Nafarroako kulturan, baina berezeki baita zonalde honetan, ezta? Bai, horixe bai. Eta patxarana, zuek patxarana egiten duzu, baina gero baita ere anisa eta gero baita beste produktoren bat ere egiten duzu. Bai, adibidez egiten dugu anisetua eta gero egiten dugu belarrezko likorea baita. Eta, diferente marka patxaranekoa eta horrela bai. Eta patxarana egiteko alde batetik, noski, behar ditugu patxaranak. Bai, horixe. Eta zonalde honetan badaude ez, orduan? Bai, badaude patxaranak? Badaukagu hemen, Urbasa handia mendiak, orduan hor badaude aran asko. Orduan jendeak sartzen du etxean, anisetorekin, eta etxeko patxarana egite dute, gure anisarekin. Eta, da lurralde berezi bat, aranak hartzeko. Eta gainera, zuek ere badituzue zuen landareak, zuek landatutako patxaranak. Baita dauzkagu, bai. Dauzkagu bi terminoak, eta hor dauzkagu 500 edo 600 zuaitz, eta hortik ateatzen dugu aranak, eta gero beste lurralde batzuetan baita daukagu beste zuaitz batzuk hartzeko. Eta patxaranak egiteko, badakigu alde batetik bai patxaranak, baina gero baita ere anisa behar dugu. Bai, hori da. Eta anisa berez, zuek ere egiten duzue, nola egiten da anisa edo ze likore mota da? Bai, guk anisa egin dugu gure aitonak eta hori egiten zuten anisetua, eta guk eraman dugu beraien errezeta, oraindik daukagu, orain dela 200 urte egiten zen anisetua, guk segitzen dugu egiten, Orduan, anisetua oso simple da ura, da gero azukrea, alkohola eta esentzia naturala anisetuko fruta edo esentzia, litzateke. Eta orduan, hemen zenbat urte, 200 urte daramazu hemen patxarana egiten. Bai. Orduan urte asko, Bai. Eta familian edo norre zindu horren orduan ez nireski nik ez patxarana edaten, ez? Izanen da noskila, dena zaratea patxaratzen. Danak, bai, hoize, bai. Eta orduan, zenbat kantitate edo zenbat litro egiten dituzue urtean? Bai, urtean 120-130 litro egiten dutu, eta, ia guztia hemen, zonaldean, eta, Euskal Herri osoan baita egiten dugu asko, eta orduan, gero baita eramaten dugu estrangerora, Alemania edo Brasil, Mexiko, Txina baita eraman dugu zerbait, Rusian oain dela gutxe egon ginen, eta, horrari gira. Rusian baita ere, baita, Moskun bai. Ez da bofka bakarri, baizik eta gainera baita maite dute patxarana. Hotz askoki, baina, han egon ginen, bai. Patxarana berez, hotz hartu behar da, Gainera, ez dakit egia den, baina nik entzuna nuen, patxarana asmentan, zela olako sendatzeko likore bat, edo senda belarra bezala erebiltzen, senda belarra baino, hoitxe ez, edateko medikamento bezala zela, ez da? Bai, gure aitonak esaten zuten, patxarana edaten zutenean, tripako minak kentzen zituztela, orduan. Ez dakite egia den, baina nik uste dut gustagarria dela, edateko orduan. Ita segitzea, hori dela. Bai, gutxienez minak eta hori bai kenduko ditu. Bai, nik uste bai. Orduan, hemen baitugu hemen, botil ezberdinak, patxaran ezberdinak. Bai, badaukagu, anisetua anisa da guztiontzako berdina. Gero badaukagu, patxaran bakoitza bauzka aran ezberdinak, ez? Hauek, adibidez, badaukate 60% badaukate mendiko arana, eta besteak badauzka 5 edo 6 barietate kultibuzkoa baita, ez?
Orduan, bueno, egiten dugu aran diferentekin, eta, bueno, patxaran bakoitza dauka bere saporea, bere kolorea, ezaugarri bakoitzak dauka, hori, ezaugarri ezberdina. Gainera, orain dela urte batzuk edo egon zen olako eztabaida, patxarana, endrina likorea, ez direla gauz bera, nola da kontua edo? Bueno, patxarana izateko eduki behar ditu 25 gradu. 25 gradu. Hori horrela da, orduan. Bueno, hasi ziren ateatzen, patxaran marka ezberdinak, 20 gradukoak ziala, eta, bueno, esaten zion zela likorea, araneko likorea, orduan, ez zuen esaten zela patxarana, orduan, bueno, hori onda merkatuan eztabaida asko eta... Ez da, noski, gaur egune egoinde olako regulazio bat edo egoinde araututa egonen da, ezta? Bai, guk badaukagu hartuta Consejo Reguladorean, eta gero baita daukagu, Reino Gourmet, eta gero Nafarroako artesanoan, eta, badauzkagu inspekzioak eta hori, eta garantizatzen dutela gure patxarana kontrolak pasatzen dutela, hori hola da. Baita egiten dituzu hemen bistagiatuak, dastaketak. Bai. Eta bistagiatuetan adibidez, zer da gutxi gora bera hola zuek hemen erakusten duzuena edo... Bai, bueno, etortzen denean jendea, egiten dugu bisitagiatu bat, eta orduan, lehenengo egiten duguna, ateatzen dugu sorbete bat. Dala, laranjasko edo mandarinasko sorbetea patxaranarekin. Bai, sorbete limoia bezala, baina, sorbete mandarinako pulparekin eta gero patxaranarekin. Orduan, jendeak asko gustatzen zaio. Gero egiten dugu buelta, gidatua egiten, eta gero, dastatzen dugu patxarana. Landak ere erakusten dituzue? Bai, dagoenean bere fruituarekin, oain ja ateatzen ari da, baina txikia dago, orduan dagoenean ja oso politia dagoenean, orduan, zer da, urrian, azaroan? Bai, urrian eta azaroan, izaten da, bai. Batra, hementxe daukagu orduan hemen botil bat. Dastatuko dugu? Bale. Hau irabazi genuen 2012an egon zen konkurso bat, katazko konkurso bat, eta guk izan ginen irabazleak. Eta gero ja ez da egon konkurso gehiagorik, orduan azkenak izan ginen, ez? Baita datak usten da, ez da? 1810, suposatzen dut, hori ez dela patxanaren urtea, baizik eta da, hemengo lantegi edo bodegaren sortu zen urtea. Bai, hoize, bai. Mi esker. Ikusiko duzu ze sapore hona daukan, eta kolore gorri-gorria. Bai, berez izan da, unez sartu eta batez ere usaina, ez da? Usaina, ez. Usain gozoa. Bai, guk adibidez, usaina ez dugu nabaritzen, ez? Ja, ohitutak gaude eta orduan ez dugu asko nabaritzen, baina jendeak etortzen denean, nola usaintzen duen patxaranare. Bai, gainera orentxe bertan nola fresko, ongi sartzen da. Bai, ondo sartzen da. Claro, hori izan den da, pues hoxe ez, gorputza sendatzeko. Bai. Baskaldu eta fandu ondoren, oso ondo sartzen da. Bai, ez dute baita ere, bazkal onduan digestio egiteko eta horrela, baita ere laguntzen duela. Bai, digestio egiteko laguntzen du. Eta beti esaten dugu, ez ateatzea izotzekin. Beti fresko ateatzea. Freskoa, izotzik gabe. Zeren izotzak urtu egiten dute eta orduan batxarana ez du... Urarekin eta azkenean galduko du. Bai, pues arras goizua.
Mila esker. Poztu Orduan, naiz. bueno, hemen bukatzen dugu gaurko saioa, eta Oso ondo. gaur ikusi dugu bai Irantzuko monastegia, baita inguruan dauden paisaiak. Oso politak dela. Bai, gangara Irantzuko monastegitik goiti, Irantzuko kainoia ezagutu dugu, Bai. horko erreka baita ere, Irantzuko erreka, eta berez, gaurko ibilbidea bukatzeko modu ezin hobea. Txantrago batekin. Oso ondo, oso Mila ondo. esker, eta, Zuei, mila esker beste zuei. arte. Vale, oso ondo. Vale, bueno, Gero arte. Aio. Bai, agur. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.